urtero egiten dugu ekintzatxo bat egiten, geure lema, ez izan inusente, izan desobediente. Pentsa behar dugu, orain 30 urte sortu zanetik egon zan insumizioa burruka tresna modua, eta gaur egun egiten duguna da salatzea, inusente panpin horreaz, azkenean ezin izan dugu polizia etorri dalako, baina hortze bertan agertzen da zenbaki bat, 322 dira euro pertsona bakotzak gastatzen da duguno, estatu mailan aurrekontuetan. Hori dela eta zenbaki horrekin nahi duguna salatzea gastu militarra. Bakotzak 722 euro gastatzen dugu kontu horrekin. Orain 30 urte insumizioa, objesioa erabiltzen dugula. Hori salatzeko bai egiten duguna da objesio fiskala. Geure bulegoaren bidez erabiltzen duguna beste tresna bat, beste tresna desobediente. Horrezarekin izaten duguna da izan desobediente, eta hori dela eta gaurko bertan egiten dugun ekintza ez violentoa hauxe izan da.